dela, hilabete luze, Usurbilgo udalak, Matia Institutuarekin elkarlanean, Usurbilen zaintza ekosistema berri bat diseinatu, eraiki eta martxan jartzeko helburuz parte hartze prozesu bat abiatu genuela. Eta zerbait Matiarekin, zer baino lehen, esan nahi dut eta gogoratu nahi dut, Matiak eta Usurbilgo udalak urte luzetako elkarlana dugula, hain zuzen Matiak Arezarren eraikitzen ari den berrikuntza zentroa eta zaintzadunen etxe bizitzen auzunearen proiektu horrekin gainera areagotu dena. Duela egun gutxi, aste gutxi izan ginen obrak bisitatzen, eta han esan duen bezala proiektu hau berritzailea da, proiektu hau aitzindaria da Euskal Herrian, bai alderdi sozialetik zein hirigintzaren ikuspegitik ere, izan ere Matiak adineko pertsonei zuzendutako arreta eredu bat eta arreta eredu berri bat praktikan jarriko duelakoan, labeharrez ala joan behar izan duten pertsonak euren etxeetan egongo balira bezala senti daitezen lortzeko ez. Eta proiektu horren harira, bi erakundeok konpromisoa hartu genuen, proiektu hortaz haratago pauso bat gehiago eman eta Usurbilen zaintza ekosistema berri bat eraikitzeko lanean jarri ginen, horretarako estrategia oso bat diseinatuz. Estrategia horrek iraupen luzeko zainketen sostengarritasuna bermatu asmo duen tokiko ekosistema bat osatzea da helburua. Usurbilen lurralderatua, Usurbilen errotua, oinarri komunitarioa duena, zaintza beharra duten pertsonen nahiak erdigunean jartzeko bokazioa duena eta ondorioz etxeetara begira dagoena edota etxean bezalako alternatibak, lehen aipatu dudan Matiaren zentroa, edota Txilikorra belaunaldi arteko etxe bizitza komunitarioa kontuan edo barnebiltzen dituen ekosistema. Eta zergaitik etxeetara begira, badagoelako oso evidentzia argi bat, galdeketa guztietan zaintza behar duten pertsonen galdetu ez gero nun eta nola zaindua izan nahi duten, 80%, alegia gehiengo handi batek esaten dula, zaintza beharra izanagatik ere bere etxean zaindua izan nahi duela, ez? Eta beraz hori balima da gehiengo handi baten nahian, gure buruari galdetu behar diogu, bai erakundeok, bai sektoreak eta baita ere herria osatzen dugun komunidade eta norbanakoak zer egin dezakegun, gure herritarren nahiak eta nahi hori bete ahal izateko, ez. Eta nik uste, ez dakit pandemiatik atera garen edo ez, baina pandemiak zerbait argi utzi bali madu da, nola tratatu ditugun adineko pertsonak, ez. Denak bat eta berdinak bailiran bezala tratatu ditugulako, denak hau eta menpeko zer nahi duten eta zer behar duten esateko gauza ez direnak, ez. Askotan aipatzen dut, pandemia garai horretan, Likartzada kazetariari irakurri nion berria egunkarian, gureak goiburu zuen iritzi artikulu batean, eta esaten zuen Likartzadak nor bere aitonamunak maite baditu ere, ez direla geureak, geure adinekoak edo geure aitonamunak izendatzeko modu horrek, pandemiak bezainbeste aldatzen dituela beren berezko izatetik, ez? Alegia ez direla gureak beren eskubide eta duintasuna, beraienak direla, eta ondorioz ez dagokigula guri beren erabakimena eta are gutxiago beren ahotsa, ez? Nolabait esateko babes edo zaintza
behar izateak ez duela esan nahi babes gabe direnik eta erabaki ezin dutenik, ez. Ni uste, Justu Pili Galtzadak iritzi artikulu horretan esaten duela, badela hain zuzen ere zaintza eredu berri bat berpentsatu eta birplanteatu behar den garai honetan hor ematen du, aipatzen du gakoetako bat, ez. Alegia helburua izan behar duela, egia da denboran iraupen luzeagoa eskatzen duten zaintzen aurrean gaudela, baina hori horrela izanagatik ere nola eratzen dugun sistema oso bat, nola eratzen dugun zaintza arreta oso bat, zaintzen jarraikortasuna bermatuz, eta batez ere persona baten bizi proiektuan hausturarik eragin gabe. Eta hori da hain zuzen ere gakoetako bat, haustura hori eragin gabe, eta nola eratzen dugun arreta eredu hori, kasu honetan ez, modu sistemiko eta ekosistemiko batean, pertsona bakoitzaren lehentasunei, nahiei eta batez ere erabakiei ardatz hartuta eta horiei lehentasun emanik eta ondorioz nola eraikitzen ditugun zaintzak zerbitzuen integraltasun horretatik. Eta hoxe da, Usurbilen abiatu dugun gogo eta den puntuetako bat, gogo eta hori modu kolektiboan ari bai gara egiten Usurbilen, eta, ari horietatik tiraka, geure buruari, galdera hauek erantzun nahian abiatu genuen prozesu hau. Nola zaindu nahi dugun Usurbilen, nola zainduak izan nahi dugun, eta horretarako ze baliabide eskaini nahi ditugun, edo eskaini behar ditugun erakundeok norbanako eta baita komunitateak. Eta galdera hori erantzun erabakitzerakoan, izan dugu hasieratik, galdera horiei modu kolektiboan erantzun behar geniela, ekosistema berri horren eraikuntza ondorioz kolektiboa izan behar zuela, betik gora eraikitako izan behar zuela, eta batez ere erakundeok, sektoreak eta komunitateak elkarrekin eraikitakoa izan behar zuela. Eta premisa hori tiraka, hain zuzen ere planteatu genuen parte hartze prozesu bat abiatzea, nun aldi beren ere horren helburua ere izango da nola eraikitzen dugun gure herria zaintza ardatz izanik, ez helburu nagusia izanik Usurbil herri zaintzailea bihurtzea. Eta hala, esan bezala, premisa horretatik abiatuta eraiki genuen parte hartze prozesua, eta hasieratik zaintzak erpin asko ditu, zaintzak ertz asko ditu, eta ondorioz begirada ezberdinetatik begiratzea eskatzen digun arloa da, eta saiatu gera begirada ertz, erpin guzti horiek barne bilduko lituzken prozesu bat abiatzen ez. Eta hala, hasieratan eta orain ere jarraitzen dugu harremanetan egon ginen gure herrian zaintza zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresekin, zaintzaile profesionalekin, bai gure herrian lanean ari diren personak zein herritik kanpo arlo honetan lanean ari diren herrikideekin, etxeetan zaintza lanetan aritzen diren langileekin, kasu askotan dakigun bezala emakume migratzaileak direlako, familiarekin, menpekotasunen bat duten senideen zaintzaileak. Zaintza behar duten herrikideekin ere, baita komunitatearekin, gure herriko elkartetako ordezkariekin, mugimendu feministarekin, eta baita ere gainerako erakunde publikoekin ere, arlo honetan eta eskumenen eremura salto eginez Usurbil udala ez ezik, bestelako erakunde batzuen elkarlana eta lankidetza ezinbestekoa izango ditugulako zaintza eredu eta ekosistema oso bat eraikitzeko, eta kasu honetan ere parte hartzen ari dira, bai Foru Aldundia zein Osakidetza. Beraz, zertan gauden
fase ezberdinetan antolatu dugu, eta nolabait lehen fasea deitu dioguna, edo lehen aldia amaitu berri dugu, ez? Aldi honetan, lehen fase honetan, hausnartu dugu, pertsona ardatz duen arreta ereduaz hausnartu dugu, eta batez ere horren jirabiran eraiki beharreko ekosistemaz jardun dugu, ez? Alegia, zer da zaintza ekosistema bat, hori usurbien, alegia, zer da ere usurbiko zaintza ekosistema bat, nortzuk, zer ekipamenduk, zer eragilek osatzen duten usurbiko zaintza ekosistema bat, eta zein da bakoitzaren horren gaineko diagnostiko bat ere egin dugu. Esan bezala, prozesua dinamizatzen Natia Institutua aritu da, gainara duten aldapenean, eta pixka bat lehen fase honek nola egin dugun, eta zerra eman duen azaltzeko gainarari emango diotitza, eta gero ere, prozesu honetan, lehen argazkian egon garen guztiok parte hartzen ari gara, eta ezkerrean dut ere Maider Makazaga, bera ere, kasu honetan diako langilea da, ordezkaria da, eta parte hartzen ari da ere prozesu honetan, eta gero berak ere hartuko du hitza, bere hautan, berak ere nola ze balorazio egiten duen, edo nola bizitzen ari da prozesu. Gaur egun dagoen ereduak zaintza eredu pribatuak batzen dut, eta zaintzan karga egin handi batean familian jartzen dut, eta argi dau eraldaketa bat behar dela, ezin du izan zaintzak zerbitzutan oinarrituta eta zerbitzun bideak eta baizik eta pertsonan oinarritutako zaintza bat behar dugu zaintza eremu publiko bateak eta beharrezkoa dugu komunitatea implikatzea prozesu bizian zehar. Eta eredua definitzen hasteko egindan prozesu hontan oinarria talde eragile izan dut. Zaintzakin zer ikusi duten eragile guztiek, pertsona guztiek egonia bertan, bai zaintza jasotzen duen pertsonatik hasi eta instituzioetan dena, ez? Eta tartean, bai zaintzaileek eta baita komunitateko eragile desberdinak egonia bertan. Talde eragilea osortzeko eta ikusteko proiektuak egin interesa bat bezun aurrelanketa bilera batzuk egin ziren. Eta bertan ikusitzak, bai ez? Zaintza ereduen eraldaketa hau zala behar sentitu eta partekatu bat bertan partu bat hartu zuen guztien garikan. Eta, behin aurrelanketa bilerako egin da, talde eragilea sortu eta lanketakin hasi ginen, ez? Eta hor, egin dena da, hausnarketa sakon bat, eta pixkat zaintzaren buruan, ze eredu nahi greun eta nolako izan behar duen usurbilen zaintza ekosistema horrek. Orduan, saio desberdinetan jugia dinamika ezberdinak lantzen, ikusteko alde batetik zer ulertzen den zaintza dela, ez? Eta nolako izan behar duen, egin da, herriko eragile, topagune, zerbitzu eta programen mapaketa bat, eta irudikatu den herriko edo usurbiko zaintza ekosistema hori nolakoa nahi deun izatea, ez? Eta baita, ekosistema horretan ze elementuk parte hartzen duen, eta elementu bakoitzan analizia edo analizia ere egin dut. Lehenengo fase honetan egindako lana partekatu zen herritarrekin, saio bat egin eta pixka herritarrei zabaltzeko zein izan talde eragilean, eta aprobetxatu genuen bertan ere beste lekutako esperientziek izantzeko. Ikusteko beste lekutan zeik egian, eta bereien gandik ikasi eta ideia garritzaileak ekartzeko usurbilia bertan. Eta azkenean, prozesun maigaineratu dira agurtzen egizun. Zaintzak dauzka ertz asko, erpin asko, begirada askotatikan begiratu behar dut zaintza, eta hori denak maigaineratu dira prozesu hontan zehar, eta batzuk aipatzearen, ez? Komentatu dena pertsonan, nahi eta desioetan oinarritutako zaintza ereduen nahi dugu, ez? Lotura objektikotik zaintzen duen pertsonen zaintzare garrantzitsua da. Zaintzaile profesionalen lan-baldintza duinak bermatzea, erantzukidetasuna, komunitate osoa inplikatzea zaintzan. Eragileen arteko koordinazioare aipatu zen, eta erakundeen kompetentzi esik gainditziare garrantzitsu ikusi zen. Orduan, erronka daukeu, usurbil herri zaintzaile izateko erronka hortxe daukeu, eta hortako ezinbestekoa da herritarren partaidetza eta denon arteko lankidetza ere bai. Eta baina duzko, talde
Bata da, prozesuaren abiapuntuan erdigunean pertsona bera jartzen, eta hori ezinbestekoa iruditzen zen. Eta bigarren ikuspuntua azpimarratuko nukena da, lanketa hau egiteko, agertzaleak aipatzen zituen, erpin desberdin guzti horiek kontuan hartu izan da. Zaintza ezin da ulertu zaintza jasotzen dutenen eta ematen dutenen arteko harreman soil bat bakarrikan. Gainera hortan egiteko bagina oso harreman arriskutsua litzateke, hori menpekotasun harreman batean bihurtu daiteke. Orduan, erakunde desberdinak, pertsona desberdinak, bai zaintzaileak, erabiltzaileak, elkartea, boluntariotza, osasuna, aldundiak eta denak prozesu honetan parte hartzea, uste hori dela gakoa, horreko prozesu bat arrakastatxoa izateko. Eta gero hori horrela izanetan egin beste irakurketa bat etortzen dut, eta da zergaitikan egon behar dugu denok sartuak prozesu honetan. Eta nik ematen dioan erantzuna da azkenean denok daukagulako zerbait egiteko zaintzaren prozesu honetan. Zergatik denok pasako garrilako momentu jakin batean, egoera batetik edo beste denik gaur izan nahi zaindua eta bihar zaintzailea izan, eta beste momentu batean, zaintzaile alderantziz, orduan, nik uste horretan, konstientizak behar dugula, denok daukagula zer esana eta zer egiteko, eta horregatik hain uste, prozesu honek izan duen abiapuntua, izugarri aberatxe izan dudala, eta nik uste erreferatu bat da ere nola gauzatzen duen. Orduan, bai herritar bezala eta bai bi elkarteko kide bezala, nik uste, nire itzat oso